Eta denpori ataraten dugu, betiko moduen, beste kontu batzuetan ibiltzeko. Aurreko egunetan izan zen, aurkezpen oso interesgarria izan zelako nau, Udaltop. Izan genuen, lasarte horian izan zen kontu bati buruzko xehetasunak jasotzeko aukera gurien bai, esaten gabiltzalako euskarari buruzko hausnarketak egiten gabiltzen nienkik azkenaldi honetan ezagutza zenbat handitu dan, erabilerarako salto hori ez horren beste, eta hasi dira herri ezberdinetan, esperientzia ezberdinak egiten, eta ikusten da hortik aktibazioa behintzet lortzen ari dela. Bai, eta hori berrikuntza handia da, ez? Azkenengo hilabete hauetan, ez? Esperientzia berriak sortu dira, hor lehenengo Agia auzoan egin zen, eta hor bildu zen euskaldun jende bat, eta orduan bere buruari jarri zioten helburu bat, eta hori izan zen, hainbat egunetan euskeraz jardutea ahalik eta gehien, ez? Gero esperientzia hori zabaldu da, agureinan egin da, nanean egin da, eta lasarte horian egin zuten nolabait esperientzia horren azken agerpen indartsuena, esango genuke, ez? Eta hor, armairutik atera, kanpaina jarri zuten martxan, eta hor bi elementu bereiztu zituzten, ez? Batetik belarri prestak eta bestetik ahobiziak, ez? Ahobiziak zeintzu dira? Ahobiziak dira euskeraz egiteko borondatea agertzen dutenak. Esango genuke euskaltzale aktiboak esaten dutena. Nik ahalik eta guztietan euskaraz egingo dut. Ulertzen diaten guztiekin euskaraz egingo dut eta nire lehen hitza beti euskaraz egingo da. Eta horietatik ehundaka batzu bildu zituzten. Eta gero bigarren figura bat oso interesantea sortu zuten, ez? Belarri prestak. Eta horiek zeintzu dira? Horiek dira euskaraz egiteko ohitura gutxiago dutenak, hain bere burua hain aktibo ikusten ez dutenak, edo ulertu bai, baino egitera usartzen ez direnak. Baina horiek zer adierazten dute, adierazten dutena da. Zuek, aldu zuen guztietan, nahi duzuen guztiek gurekin euskaraz egin dezakezuen, nahiz eta guk erderaz erantzuen. Eta orduan, bueno, kanpaina horiek hor zeuden. Eta orduan, euskaltzalen topagunearen ingurutik ere, bazetorren hausnarketa bat, aspalditik, euskararen egunean erabili zen leloa, oinarri harturik, euskarak 375 egun, eta hor sortu zen idea bat, eta zen euskaren egun hori urte osora zabaltzea. Eta egunero, euskararen aldeko lorpenen bat edo agertaraztea jendearen aurrean. Eta gaina hori bukatzea horrelako kanpaina masibo batekin Euskal Herri osoan. Horren inguruan, hausnartzen eta ari ginela, topaguneko zuzendaritzak izan zituen hainbat harreman, hizkuntza politikako sailburu ordetzarekin, eta hartu ziren ere, pixa sintonian zeudela, eta orduan sortu da hortik proposamen bat, Udaltopen aurkeztu zena, gainera, eskatu ziaten. Udaltopen aurkeztu zena, aurkezpen horretan egon zara, horretik gombidatu zaitugu bai, ildo nagusiak eta zeintzuk dien jakiteko. Bai, eta horretik, bilera batzuetan eta ebilian itzen. Baina azpimarratu hor, ekike esan duzunan, elkarlanerako, era berezi bat sortzen ari dela, topagunea aipatu duzu, Jaurlaritza aipatu duzu, badago... Bai, badago, eta askotan aipatu izan dugu, ez, hausnarketa batetik dator euskalgintza, ez, eta hori, hausnarketa hori gaina hainbat erakundetan egin da, eta aurreko batian hemen bertan ere aipatzen genuen hor euskaltzaleen topagunean inguruan topalabe talde bat osatu genuen, duela urte batzuk, pixkat idea berriak sortzeko, dinamika berriak proposatzeko, gure egoeraren inguruan hausnarketa egiteko, eta hor, oinarrizko idea batzuk ere plazaratu genituen bere garaian, eta esate genuen hemen, elkarlana ezinbestekoa da aurrera egiteko, zoru komun bat egin behar dugu, oinarrizko aktibazioa ere landu behar dugu, bai gizartean, bai erakundetan, orduan, eta bidegurutzearen figura sortu zen handik, ez? Eta orduan, oraingo hau nola esateko bidegurutzetik ateratzeko eta hausnarketa horien plasmazio praktiko bat egin izan du. Nik uste horrekin bat egon zela, korrikan, Santiago Zubian bai euskalgintzak eta bai erakundek kilometro bat batera egin zutenean, eta nik uste hau izan dela bigarren agerpen indartsua, ez? Ze hau ezpaita erakunde batek egitasmo bat planteatzen du eta beste batek babesa ematen dio edo bere oniritzia, baizik eta abia puntutik berrikuntzak dago. Eta berrikuntza da elkarlan hori abia puntutik planteatu dela. Eta planteatu da batera landuko dugu hasieratik, batera aurkeztuko dugu. Eta aurkezpen hori gainera izango da, bizualizatuko dugu elkarlan dalako, esango nuke, maila bereko elkarlan bat. Hori da, elkarlana, abia puntua, esango dugu, data bat ere badagoelako aurrera begira, jakin nahi dudalako aurkezpen bat ikusten ari gara, zer dan hori zehazki. Hori da, Udaltop da euskera teknikari eta zerbitzuen norbait urtero egiten duten horrelako jardunaldi bat, pare bat egunetako jardunaldi bat,
eta kasu honetan 200 bat dagoen bildu ziren, Euskal Herri osokoak, hemen ikusten ditugunak Iker Martínez delago eta Estitxu Alkorteira, topaguneko ordezkaria eta Jaurlaritzako hizkuntza politikako ordezkaria, eta jardunaldi hauetan aurkeztu zen hau. Eta proposamen gisa planteatu zen, hain zuzen ere, berezitasunen artean dagoelako bat, eta hemen ikusten dugun bezala, elkarlan, maila bereko elkarlan batetik abiatzen delako, elkarlan hori gainera momentuetan proposamen gisa planteatzen da, proposamen oso irikia da, nahi delako Euskal Herri oso hartu. Hau dana barrez da, Bai. Hau da, entzuten gabiltzena, elkarlana maila berean planteatzen da, esan duzune, oinarria bateratua. Euskal Herri osorako planteamendu bat egiten da, eta gero planteatzen denez da kanpaina bat, lanildo bat baizik. Planteatzen dena da, arnaz luzeko egitasmo bat. Nun, batetik jorratuko dan norbanakoek egin dezaketena, eta bestetik, bigarren fase batean, ikusiko da, erakunde, elkarte, lantegi, aisialdiko talde, edozein talde egituratutan eman daitezkeen urratsak, eta hor planteatzen dena da ez konpromisoak, baizik eta lorpenak biztaraztea. Alegia, konpromisoetatik ja lorpenetara pasatzeko saltoa planteatzen da. Lorpen, azken lorpen hori erabilera izango litzateke? Beti. Beti erabilera aktiboan planteatzen dago. Behar bada epeetan hor hau azertzen ibili ginenean eta zalantzak izan ziren, aurten ja martxan jarri edo datorren urterako saltua egin. Zau, euskararen egunarekin batera planteatzen zen, eta orduan hor ikusi dena da planteatzen den hau sekulakoa dela. Orduan zer gertatzen hainbat herritan badaude euskara zerbitzuak, badaude udaletxetan ere badaude euskara batzordeak, elkarlanaia bideratzen da, baina hori ez da leku guztietan horrela gertatzen. Orduan batetik ikusten da horrelako egitasmo baten eta horrelako plangintza baten eragileak ere batzuetan osatu egin beharko diela. Bestalde batetik, beste erakunde batzuk ere ekarri behar dira. Ez da egin nahi bakarrik Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, baizik eta Nafarroan eta iparraldean ere burutu nahiko litzateke, eta horrela anketa berezi bat eskatzen du. Eta aurreko batean, bilera batean publizitateaz asko dakien batek aipatzen zuen bezala, esaten zion, hemen, komunikazio lan ikeragarria eta gainera luzea behar da. Planteatzen ari zaretena, behar bada euskalgintzako jendearentzat oso ezaguna izan liteke. Baina kaleko jendearentzat hau oso berria da. Planteatzen ari zaretena da, gizarte aktibazio bat, esan ez, aizue, gu bagoaz aurrera, gu egitera goaz, eta orduan nik uste hor salto ikaragarria dela. Ze giro nabarituzu, eta jau barruko tripetako oihartzun hori, 200 lagun bildu zaretenean abiatu gara, elkarlanien hildoak sortu nahi ditugu. Bai da, horrelako plantamendu bate beti sortzen du bertigo pixkat, ez nola hartuko da. Eta izan zen benetan sorpresa atsegina, ze hor goizean egin zen aurkezpena, eta gero lantaldeak antolatu ziren, 14 lantalde horietan, jendeak bere iritziak eta eman zituen, eta hor bat ziren gero teknikari batzuk, eta horiek egin zuten nola esateko azaldutako emozioen mapa bat. Eta emozioen mapa horretan hitz oso konkretuak agertzen ziren. Eta oso nabarmena zen hitz horien artean, itxaropena, esperantza, aktibazioa, oso tono positibo hartzen zuen. Baziren ere, horrelako kezka batzu, baziren errezalo batzu, normalaen bezala, gure historia ere ezin da ezabatu egun batetik bestera, eta bera, hortxe ikusten ditugu, itxaropentsu, gogoa, elkarlana, ilusioz, pozik, espektante, jakinmina, erronka, gogotsu, horrelako hitzak sortu ziren, eta nik uste horiek adierazten dutela ez bakarrik teknikarien artean zegoen giroa, baizik eta nik uste Euskal Herri osoan ere nabaritzen den giro bat, ez? Eta orduan, nik uste, denbora badagoela ondo prestatzeko, horrek ez du esan nahi jendeak geldik egongo denik, hainbat herritan ere egin leitezke aurre esperientziak, eta herri batean, Bizpahiru edo 3 aste zein ebali maute aurre esperientzia bat, gero denak bat etorriko gara, 2018ko abenduaren 3ko muga horretan, ez? Eta hor, 11 egun euskeraz baietz, da planteamendua, eta nahiko litzateke Euskal Herrian ahalik eta herri gehien zuenetan eta erakunde gehien zuenetan. Euskararen egunera begira, 2018 urtean jarriko gara, ez aurten, esaten zabiltzena leku batzuetan hau oso arrotza izango dalako, nola heldu, egia dalako Euskal Herri osora begira dagoela, egitasmoa gizarte aktibazioa da, ez dakit askori gustatzen zaigu
zaigun, azken aldi honetan aktibatuta egoti, eta horrek alegin berezi bat eskatzen du, bai? Bai, alegin eskatzen du, baina ilusioa ere sortzen dut, hori lasarten oso ondo ikusi da, ez ema jendek parte hartu duen. Ze azken batian hemen lau multzora begira, ez? Egiten da planteamendua, esan bezala, bueno, zeintzu gaude lehen egunetik aktibo gisa funtzionatu genezaken Euskaldunak. Bigarrena da, orain arte batzuetan, edo euskara gutxi zekitenak edo, pentsatzen zuten ezin zutela zer egin, eta orduan, hoiei sekulako papera ematen diazu, eta zu lasai. Baina, zuk usten balin badiazu neri, euskara zeiten, bukatu dira arazoak. Zuk erderaz jarritu ezakezu, eta nik euskara zengoet. Edo zuk alduzun arte euskara egin, baina ezin dezunean erderaz, baina nik jarrituko dut euskara zeiten, eta gaina lagundu ingo izut. Protagonismo hori, ez da, paper protagonista. Hori da, orduan, askotan, orain arte jende horrek funtzionatu erdaldun huts baliz bezala, eta kasu honetan aktibatu egiten duzu. Eta erdaldunei ere, bi mezu dijo azkia, eta esatea, bueno, saiatu zuek ere errazten euskararen erabilera, aukerak uzten behintzat, eta bi, ularmenean ere aurrera egin zeu. Askotan, elkarrizetak ere oso sinpleak dira. Eta, pues, tabernetan gertatzen dana, ez? Azkenean, bi beltz eta zerbeza bat eskatuta, pues, bueno, oso ulermen maila gutxirekin zuk ahalbidetu dezakezu hori euskeraz bideratzea. Eta gero dator bigarren fasea. Eta hori ja izango litzateke, 18ko abenduaren 3-tik 19ko abenduaren 3. Hori ere aurrez ondo prestatu behar da. Eta da, kontu bat oso garbi daukaguna denok, ez? Eta kontu hau ez da bakarrik persona nahi, norbanakoena. Hemen ere, norbanakoen aktibazio horrek behar du babes bat eta behar du berme bat. Eta hori, edozein erateko erakundek ematen dute. Administrazioko erakundek, baina baita ere, enpresek edo kirol entidadek, nola baita esateko. Eta, bigarren fase horretan ere, aktibazio hori leku guzti horietara iristean nahiko genuke, zuk aipatu duzun maila horretan. Eta izango litzateke, hizkuntza normalizazioan erabilera praktikak albidetuko dituzten erabakia sendoen bidez. Eta horiek dira biztarazteiko direna. Sekulako lana dau, saretze lana, esango dugu, ideiak zabaltzen bebai sekulako lana, esan dakue, ongi atera diren esperientzietan oinarrituta. Aurrekoen, lasarteri buruz berbetan egon ginenien, airan geratu zitzaigulako bertan, datuak bilduta ondorioak zuk eskuartan dituzunak, zeuri eskatuko dizkizut? Bai, eta hor lasarten ere Pello Jauregi, Unibertsitateko irakasleak egin du ikerketa bat, eta ikerketa horretan 3 momentu neurtu zituen. Egitasmoa hasi baino lehen, irten armairutik egitasmoa hasi baino lehen nola egiten zuten, bukatu orduko eta handik 3 hilabetetara. Eta egia jauzia ikeragarria dela. Esate baterako eta datu bakarra emango dut, ez? Hau bizien artean, hau biziei galdetu zitzen, beraien ohiko bizimoduan, zenbateko aukera zuten euskaraz egiteko eta zenbat egiten zuten. Eta, kasuetan, eta pentsa, da, jende aktiboa eta militantea esango genuke, ez? Ateratzen portzentaja zen 162. Aukeren artean 162 egiten zuten euskeraz. Kanpaina bukatu zenean 184 igota zeon hori, eta handik 3 hilabetetaren 181 mantentzen zen. Esan nahi du hor, salto handi bat ematen dela, eta gauza bera ikusten da... Esaten zabiltzena, agian zure auzokidearekin beti gaztelera hitz egin duzulako, berak ez dakielako euskeraz, eta konturatzen zara, belarri prest ikusita, ulertzen du, eta hemetik aurrera ja aldaketa hori eman da. Eta aldaketa horiek gero ja denboran mantendu egiten dira. Zer ja benklak egindanean hori mantendu egiten da. Galdetu bitzut, iparraldetik ibili zarelako bebaikike, Euskal Herri osora, zabaltze aldera, honekin guztiarekin eskuartean zaudela, bertatik dei bat bebai jasotzen zu, bertara zuez, eta bertakoekin hitz egiteko aukera dukazu lehenengo pertsonan bebai. Bai, azken bola honetan gaina, egokitu zait iparraldean, desente biltzea, justu udaltopen sarreran gaina bideo bat eman zuten iparraldeko egoerari buruz, eta horre hitz egin zuten bertako 3 ordezkarik, EHS-etako Loretsu Etxemendik, Xaneire, Zehaskako ordezkarina, eta bestalde ere, Arrabit jaunak orain elkargoko hizkuntza politikaz arduratuko dena. Eta 3ak oso bat zetozen biramen ikusten ditugu irudietan. Esaten abitzena, eta zure baimenerekin da segundu baten moztuta, ze giro sortzen dabilen instituzioen aldetipe bai, elkargo babes sekulako aurrera pausua izan daitekelako gai honetan. Bai, eta hauek ere ikusten da oso aktibazio klabetan etorri direla, Xaneirek aipatzen zuen bideoan, oraindik ere
ez dela iritsi euskararen erabilera zenbait gunetara iparraldean, ez? Oraindik ere esango nuke erabilera pribatu mailan mantentzen dela, baina erakunde mailan, elkarteen mailan eta hor urratsak ematea falta dela, hemen ikusten dugu xanbera. Eta hor bai Arrabeit eta bai Bera eta bai Loretxo Etxemendia ere bat zetozen kontu batekin, ez? Elkargoak aukera berriak sortzen ditu, lege eragozpenak egon balin badaude ere, zabaltzen diren aukerak ere handiak dira, eta hor ikusten dute beraiek ere, naiz eta orain euskara teknikariak sortu direnan eskualdeka eta euskararen erakunde publikoak ere badituen bere teknikariak ezinbestekoa izango dela lan instituzional hori herri mugimenduaren lanarekin uztartzea. Eta horrek emango dituela frutuak, ez? Eta ikusten dut ere urratsak eman behar dituzela, bai norbanakoak aktibatuz, baina baita ere erakundeak aktibatuz. Orduan hor ikusten da ere nahiko sintonian gabiltzala, bai iparraldean eta bai hegoaldean, ez? Gazteekin ibili zara, aurrekoen zure Twitterreko jarraitzailea naizelako, Twitterren ere bai zure jarraitzailea naizelako, besteak beste gazteekin, iparraldeko kontuape bai, Tolosan bertan be bai, sekulako saltza, inbidiona, eman zidan horrek, zema gazte interesatu dan, gaztiek zer dinoian, niri danari buruz? Ba begira, bola honetan bai, egokitu zait, bai Larzabaleko kolegioan egotea, eta aurrena gaztekin eta gero gurasoekin, Iruñan ere, Mende Illorri institutuan, han gazteekin, eta Tolosan gazteekin egin nuen mai inguru berezi batean, eta bitxia da ikustea, egoera soziolinguistikoak desberdinak izan arren, gero dauden kezkak eta dauden jarrerak ere ez direla horren desberdinak kualitatiboki. Kuantitatiboki bai aldatzen dira egoerak, ez? Eta iparraldean oso pozgarria izan zen, aurrena gaztekin bildu nintzen, 15 urteko gaztekin, eta gero guraso eta irakaslekin, ez? Eta orduan, bueno, badakezka bat, erabileraren inguruan, eta askotan iruditzen zaigu, hegoaldetik begiratuta, bueno, nola dabiltza iparraldean, ez? Eta gero, hauek kolegioan egin dute ikerketa bat, baina gaztekin hitzein da ere, eta batetik, oso giro euskararen aldekoa somatzen nuen, kezka eta ilusio bat ere bai. Ikusten dute egoerari aldatzen ari dela, eta ez dakite oso ondo nondik nora jo, neurri batean. Kolegioan, 160 familia daude momentu honetan, eta horietatik horre kuadrotxo bat ikusiko du, 160 euskalduna, euskaraz ondo hitz egiten duena, eta hori ikusten duzun bezala, esango genuke 10 euskaldunak, 3 ulertu bai, eta 10-etik batek ez hori da barnealdeko egoera, ez da iparralde osokoa, baina esango genuke, jontxo, kolegio horretan ikusten da hor, badagoela muin importante bat, ez? Eta ikusten zuen, bai, oso gero euskalduna eta oso aldekoa. Baina kezka erabileran bihurtzen da. Eta orduan, hasten zarenean, bereiakin hitz egiten eta... Familia hizkuntza ituretan euskara sartzen dela. Karo, esatezu, bueno, euskalduna zera, bai, baina gero, ja gaztekin hitz egiten duzunean, eta gurasoekin ere, esatu, bueno, erabilera jaisten da. Eta orduan, alde horretatik, oso ondo etorri dira datuek, konparagarriak dirako hegoaldean arro ikerketak eman zituen datuekin. Eta horrela ikusten da, joerak oso antzekoak direla. Eta nun egiten da batez euskeraz, familiatan. Eta gela barruan. Eta eskolan gela barruan. Gero, gelatik ateratzen garenean, ja esten da, zesate baterako, hemen, pentsa, gazte hauek, esatu dute, gela barruan, bere, salbuespenen batzuk enduta, edo era bat euskeraz, edo gehien bat euskeraz egiten dutela. Eta horretaz konstiente dira. Eta badakit, eta gainera, bereieko hartzen dira, eta horre zehazkak egin duen lana ikeragarria da, eta momentu da barnealdean egiten ari den lana ere ikeragarria da, nola eusten dioten hizkuntzari. Baina gero ze gertatzen da, hortik ateratzen dienean ere, bat egiten dutela kaleko ohiturekin. Eta kasu horretan, naiz eta jarritzen duten euskara desente erabiltzen, aldea dago, klase barruan edo gelatik kanpoa. Hori da. Oso gutxi dira erabat frantzesez aidienak. Eta orduan bereiekin ditzein da, zate zuten, bueno, eta mendik aurrera zare ingenezak, eta bueno, horretaz egon ginen, eta gero gurasoekin ere bai. Eta han ere ateratzen berriro ere aktibazioaren kontu hori. Bueno, hemen lortu behar dugu aktibatzea, baina bai, norbanakoak eta baita ere erakundeak eta batez ere gazteen inguruan gero, kiroletan dela, bestetan dela, horre egiten den guztia. Eta hor, iruditzen zait, batean eta bestean begiratuta, somatzen direla kezka berak, ilusio berak eta posibilitate berberak. Eta Tolosan ere gazteekin hitzein da, tan lortu da urten poderioz momentu honetan aurre eta gazteen artean kaleko hizkera nagusien euskara izatea,
azkeneko neurketan gazteen artean euskera 160 entzuten zen, eta aurren artean 160, sekulako portzentajeak dira, eta orduan gazte hauek esaten dute. Bueno, naturalki gu normalian euskaraz egiten dugu. Erdera zeren hasten dugu pixat, euskaniol puntu bat egiten dugu, eta ikusten dutena da, bereek egiten dutela, naturalki egiten dutela, gainera galdetu nien, bueno, eta gu helduak oso pelmak algea, euskaren kontuak egiten, zate, kike, pelmak zate. Eta batek esaten zian, baina ulertzen dugu, zezuek uste zen duten euskara galdu ingo dela, galdu ingo zela. Eta gu jaztugu beldur hori. Guia natural bizi dugu hau. Eta esatien, bai, baina kontuatzen zarete gure ingurua ere oso euskalduna eta labeste leku batzuk ez, eta zuek ere hor boltzatu behar duzuela. Eta orduan sortu zen, kezka bat eta behar bat, bereien aldetik, eta asko nabarmendu zutena gaina eta zen. Guk beharko genuke, jakin, esate ziaten, zer gertatuan hemen, guri esaten digu euskaraz egin, eta bai, batzutan esplikatzen duzu, eta franko izan zela olako zer, baina ez dakigu zer gertatuan, ez dugu Euskal Herrian historia behar bezala ezagutzen. Ez dugu ezagutzen euskararen historia, ez dakigu zer gertatuan nola funtzionatzen duten hizkuntza. Eta guk klabe horiek behar ditugu, ulertzeko, zer nahi dezuen, eta guk nola funtzionatzen dugun, eta nola funtzionatu beharko genuken. Hori sekulako ondorio bat, da? Ateratzen duguna, kontatu egin behar dugula zergaitik hain pelma izan dana, zergaitik izan dana hain pelma. Eta egoera hau ere ez dela betirako. Egonkora ez egonkorra dela, eta gero baita ere, zonalderik euskaldunenetan zabaldu behar dugu ere beste mezu bat, eta ez dela bakarrik bere hor euskaraz egin dezaketela edo gainera egin nahi dutela, baizik eta ardura bat ere badutela, erantzukitzu bat ere badutela, eta Euskal Herrian gero eta euskara gehiago egingo balin bada, irradiatu egin behar dela hizkuntza hori, ez? Eta hor, batetik bertan egin behar dela, zonalde euskaldunetan egiten ez balin bada, nekez zabaldu ahal izango da, eta gero gaina bereien erantzukizuna ere badela, egoera okerragoan daudenak, laguntzea, animatzea, eta xaxatzea, nola itxasatea. Honi jarraipen egin beharko diogu, gauza barri asko eta klabe barri asko, gauza asko apuntatu ditut, Larregi, esango dugu, inflexio puntuaren askotan eta agente ezberdinekin aipatu dugulako, badagoelako zerbait egitaren beharra, ematen duelako zerbait egiteko borondatea behintzat badagoela, herrietatik abiatuta, eta arrakastatuak izan diren gizarte aktibazioko plan horiek maila nazionalera nolabait ekartzeko bide horria behintzat elkarlanean inoiz gertatu ez dena egiteko borondati dagoela bebai, eta orduen labur bilduz, ideia baten egin beharko dela, eta tira egin beharko zaiola honi, Kike? Bai, eta nik uste, norbanakoak eta gizarte aktibatuz, lortuko dugula euskerak 300 eta 365 egunak hartzea. Kike Monarriz, zerin pasatzen da denpori zuaz? Plazer bada hemen egotea. Plazer bata hemen egotie bebai.